basen bitartez, ikusten oikai garrantzitsua dela gentrifikazioarena, baina... Esplikatu zer da gentrifikazioa, denek ez dakite. Gentrifikazioarena da, bi hitzetan ez zinez, ospertu ez, baina bi hitzetan da, hiri bateko zona deprimitu bat edo pobrearen edo, langile bizen toki batean, enpresa atortzen dela, jende ikusten duela horrek nolabaiteko balioa duela, ekonomikoki edo ekiz, ez? Eta azkenean hori hastu direla aldatzen, ez? Eta hor hastu direla gauzak eraikitzen, eta auzoa aldatzen joan egiten da, eta bertan betean ekiz izan zen langileak, pixkanaka baztertzen hasten dira, eta kanbora dira joten dira, ez? Eta bihurtzen da nolait ere hiriko zentru ez dela, ez? Pixkat edeartu egiten dela, zerbait dela. Baduzu gentrifikazioaren historia bat kontatu nahi zenuen. Bai, eta ez, baina baita ere gaztetako ametsa eutxi, gaztetako ametsa baztertu, moldatu, hori ere bai. Hori ere bai, batez ere, Berlingo mutil baten ametsak ez, historia. Eta nahiz eta uste Berlineko arresia duela asko erorizela, ez da horrela. Eta nik uste ondorioak orain bakatzen ari ditugula, eta gentrifikazio bat da ez, baina beste asko ere bai. Eta horrekin batera, Andreas, protagonistak baduzka amets asko, eta bata Bauhaus eskola horren aritik edo hildotik jarraitzea, eta ez komunismoaren erresistentzioiek baduzkala ez. Eta horrelako zerbait egin nahi du gaur egun naiz eta jakin, igual pixkat anakronikoa dela, edo ez neketela hori berak nahi du bezala bideratu.